Kaixo, txorietarrok, Martitzena hemen, Zigor Iturrieta hemen, Patrizia Bebai hemen, etorri jaku. Bai. Eta bi errezta goxo ekarriko ditugu, gaurkuan. Gainera, neriak anekdota dauka. Kua, bai. Ez, nik errezta hau bidaltzeot. Magreta, arroza, ez dakize, agate paparra. Tortenaz da Zigorrek. Niez, Patri! Justo panaukan agate paparrakin nik bat idatzitza eta kendu injoztezu. Hala. Zer dut, justokit. Jendia ez da? Jendia baina ez da horretaz kantzatzen. Ja, baina kasualidadia, azte berdinean, bi agate, seguk, idazten juten gara, eta ez du, bakoitza bereak eta hori. Eta justo ja, zer gaina idazteak ez, informazioa, ez dakit zerekin, saltza honekin jarriko du beste honekin, idazten duzu dana, eta pop, Patri mesua, azte honetako errezetak da. Hala, bueno, jakintza zue, hemendik aste batzu barru nik ere, idatzita badago, bota ez tengo. Egin bida. Lasai nik ere agate paparra egin ikusi, baina, bueno, agatea, laranja erato itxua gaude, oso tipikoa, bueno, hortik tiraka ingo dugu. Oso ondo, nirea joango da arrozakin, eta bertan ikuste duzue, agateak ardiotara paparran eta konfitan, bueno, gero perrotxiko batzu, da arrozoan goxo bat. Zu zein gozo bat Martitzenan? Nik gaurriko tartaleta batzuk ingo ditu, eta izango dira barren gorriekin da gibelarekin. Holan, pate antzekoak, gu pate bat ingo dugu, hauekin tartaletak bete, eta ero mokaduko, zerbait. Jose ona. Hor, egun ona daukagu, eta betxu, errezeta, hola joango da. Agate konfitaren gantza gurinakin batera sartagin batean urtuko eta bertan berakatza erregoziko. Gero agate konfita berotu eta gorde. Aragisa desegin eta sartaginean perretxuak erregoziko ditugu eta gorde. Gero sartagin berdinean tipula, gortxuta dauenean tomatea eta pipera utzako sinako eta jarraian oiasko salda berua bertan botako. Irakiten dauenean arroza gehitzuko, bukatzeko perretxikoak eta agate aragia eta 15 minutuz kosinatzen utziko. Agate paparrai ebaki batzuk egin eta plantxan kosinauko, lehengo gantzan aldetik eta bukatzeko beste aldetik. Gero satitxu, arrozan gainean zerbitzau eta tipulinakin apainduko. Holaxe? Holaxe, Martxan jarriko. Lehengo, bueno, hau, holan, por egoteko, hoi asko salda. Vale, berua, oso ondo. Hori da, apurtxo bat berotzen. Julenek aldera gota dit. Zuk ez, Julenek. Julenek. Julenek guri, zuri? Zuri. Niri. Mular ero Pekina atea ekarri diguzu. Ze? Mular ero Pekina atea, ze ate guztiak ez dira berdinak. Ez dutza galdetu baina. Egia eskoitzakoa da. Baina eskoietzakoa da o mular erakoa ero Pekin... Eskoitzakoa da. Bale, eskoitzakoa, bale. Basatia ez. Eskoietzakoa, orduan, bueno, bale. Atea, bueno, ez, nola aukeratu ate hona eta, bueno, oberena mular ero Pekin arrasako ateak eskatzea. A ber, normalan hemen ja aratagian atea aurkitzeko, lehenko eta bain, abisatu egin behar da denbora edekin. Egia da magreta eta konfita aurkitzea errezadala, Euskal Herrian, baina ja ate freskoa nahi izan ezkero, hemen badago jatetxeak eta juten dira olako supermerkatu handi bat, eta nik izostua ikusi izan dut, beti daukate izostua, baina bestela freskoa nahi izan ezkero, nik gure harakinai eskatzen diot, eta aste batetik bestea lortzen dizu. Baina hori bai, ja hori, mular ero Pekin erakoa danez, niri atea ekartzen dit. Eta gero bai daude ate basatiak, ez? Horre bai direla, bueno, izasasoian darrapatzen direnak, eta horiek, bueno, txikitxoak, hori bai zapore aldetik eta, bueno, zaporetxoak, trinkoagoak, gogorragoak, eta hori, grazia indi, aukeratzeko garaian, hau da, ez da egit, legunean hemen aipadartu genduen Extremadurako oio urdinataz, da jutea moduan, oi asko eraztera, eta... Ez da urdina, orduan ez da gura. Ez da. Lumagorriak garri du, eta hemengo gero txuria bestia. Nik urdina nahi xadot. Urdina nahi dut, bai. Hementxe, hori zigorrek esan dau, konfitian normalean, kontxerban edo holan utxean enbasatuta aurkitzeko erresa da. Hau da, izterra, egositxa edo temperatura basuan enjakoa, eta normalean gantz honekin etortzen da. Beraz, gantza ez bota. Gu kontxe ingo dauna hemen gurinakin urtu, hemen berakatza, eta gero, aragixabe bai, hor, kosina bingo apurtxo bat,
geixau edo, batez bidorako apur bat epel, gero, motzak. Izen ituen duela aste batzuk zuk, hilabetero patata frejitu batzuk, gantz hortan frejituta, eta gaur, justo lantaldean hitz egiten, nola telebistan saltzen dituzten horrek, abdominalak egiteko tur horrek, konfitan hitza atara da, gu garela konfit lata bat bezala. Abdominala nun daude, konfita nun dago, koipe guzti horren azpian, hor nonbait, hor dago konfita bat. Gure abdominalak ere hor nonbait ego, eske batu, tableta daukazu, tableta dano daukagu abdominalak holan, daude, hor azpian, baina izan dano dauzkagu. Nonbait, hor dauz. Bueno, lotzatia izango dira. Egia da, jendiak eta igual gimnasixuanen da holan galdetzen badau, nik nahi ariketa bat, hola negro, hori tabletia eta agertzeko. Eta esaten da, dietarik onena tabletan dako, sukaldien da. Eta da, eskenean, koiperik ez jatia. Baina, hau zaindu bueno, ez da koipea bakarrik jatea. Eta gutxi jatia. Baina, nahi dut esan, zure koipe portzentaia gorputzana, oso basua bieda, tabletak eta erakusteko. Baina, nahi dut esan, zubakizu koipea janga ere, koipea sortu iten dela. Zezu jaten badituzu hor hidrato batzuk, gero azukre batzuk, erretzen ez ditugunak, hori gero koipe bihurtzen da. Osa, jaten duzun gehiagizkoak, gure gorputzak beti dauka jarrera ero joera bat zaintzera, beti gordetzera, guretzako erreserbak egitea. Gantz moduan egiten dira, orduan guk gehiagizko jan hori jaten duguna eta erretzen ez duguna, hori koipe bihurtzen dau, naturalki gorputza. Orduan, bueno, ze batzuk nik harritu nintzenean, dietista batekin hasi nintzenean da, koipea sartzen zian, baina nola sartzen zian? Oliba olio moduan, fruitu lehor moduan. Intxaurretan, aguakatean, da olako. Hori da, baina beste koipe batzuk. Boierian industrialean da hon aldan koipe hori. Orduan, baina, bueno, sartzen zian, 3 razio koipe goizean gozaltzeko ta. Bueno, horre zian frutu. 3 txoixo, arrantzak. Baina zian frutu lehorrak. Hori esan da, bueno, lasai, abdominala badodea, baina lehenko hau zaindu behar duzue, eta ariketa fizikoa, hor daukazu gehiagizko koipe hori erretzeko. Eta egun ematen hartuko dira. Gauza batu aipatuko atzut, abdominalak diela eta ez diela, nik uste dut, ez dakit serixetan, pelikuletan, aldizkarixetan, eta nik uste ditxugun gorputzak, batzutan pentsatzen hori dela ideala, eta hortara zentratzen gara. Eta horrekuan, anekdota bat olan, nahiko graziosua dana. Lagun batek mutil bat ezagutu dugu. Eta? Haitxan, biba olinen zata jarri behar ditu? Bueno, ez dakit ondo oso ondo aldaratzen da bilen. Baina, lagun bat ezagutu dugu, hori, Alberton Semian dako nahi nagoen eskia. Mutil bat ezagutu. Bai. Berandu zabiz, Alberto. Eta? Eske? Bueno, mutil bat ezagutu dugu. Eta zelako da mutila eta erakutzi argazkixak, ez? Lagun hau beti. Noski. Argazkixak ikusi, nahi? Lagunen filtroa pasatu behar du. Bai. Eta esaten, baina esaitxe SB holan oso ona imaginau danik, zelako momentuan sartu gara esaten usta. Zaukon argazki batzukoan oso jatorra da baina, kamiseta barik ondartzen, eta ez dau, ez dauka tabletarik eta esebez, danik, baina hori zera, minimoa edo, danik naiz eta ez izan, zuk esan zeike, jatorra da, guzta egiten jarrez dakize, baina az izan txarto, eta ez izan, ez imaginau dala oso liraina da, oso ederra, gainera ez dauko tabletarik eta esebez. Zu exigentzia. Eguneko oso gutxi dauzkate tabletak, eta gaina ez da, nik lehenko eta bain jatorra da. Eta gero gainera, hori, mutilakin berbaitzen da, Deniso bain, nesen arra basauen hortartian. Da esan ostan, gainera, zu, Juan Seike, entrenatzera, Juan Seike gimnasiora oso osasuntxu egon, ondo jan, tala ere, ez daukotzu, azkenian, hori, gorputzanek. Baina, bueno, nire bikoteari, justu enitzen, holako gauzetan, detaile horiekin enitzen gehatu, berakin hitz egiten, ze jatorra, ze alaia, ez dakizer, gauza askotan kontuta, baina beste horietan enitzen, igual hortan ere begiratu behar zan. Exigentia. Horra, saldu behar du tableta hemen, tableta gora, tableta bera, tableta dira lingoteak urrezkoak zenbat dauzkan bankuan. Horre dira tabletak, horre dira? Ez, abdominalak esan nahi duzu, hemen txokolatina baten. Nik uste nuen bestia, urrezko lingote zenbat tableta dauzkan. Bateon bat bai egongo da dirura eta deitzen, Pila bat. Eta hori bai dala, tristia izan bar dala, Eta esan, zuk tabletik ez izan, eta zugan etortzen direla, zu diru pila bat daukazulako, ostra, nire bila orduan ez dietorrikoa.
Ez, nire bila, ez da tabletagatik, ez diruagatik, ez... Beitu, kozinatu ingo izu, egunero, hori seguru. Hori da, bakarrik, olan, aseguratu aldizu dana, hori da. Ez da Bestelako, ezer gutxi gehiago. Hementxe perretxikuak erregosiko ditugu, gero arroza hemen eingo dugu orduan, sartagin berdinean, eingo ditugu lehengo perretxikuak, gero perretxikuak gorde, eta berdinean tomatia eta tipula. Eta konfitarekin hemen zer izaiten? Ba, zimaz, aputxo bat berotu, berakatz aputxo batekin, eta gero... Mamurtzeko? Mamurtzeko hori da. Da, apurtxo bat berotzea, ze berez kozineuta dago. Vale. Berez, bueno, berakatz zapore apurtxo bat emotia eta berotzea. Bitartean, hemen. Konfita, badakizu saltzen dela, normalean, konfita azkenean da, ahate kantzetan bertan, poliki konfitatzen den, iztarrak, egalak, ero izaten dira, normalean. Eta horrek egiten dira, temperatura, denbora luzez, bere koipetan, eta ero horrela saltzen dira. Hau da, kozinatuta dago, eta normalean gero etxean zein behar du, latan izaten dira hauek, bestatzuk utzean enbasatuta erontziratuak izaten dira, hauek imardo zuen labea. Topera jarri, eta azkenean, azala bada, zerbait konfitetan ero, estimatua, honi behintzat asko gustatzen zait, eta azal hori nola nahi izaten du, txigortuta. Orduan, labea topera jartzen duzu, bero, eta sartzen duzu hor, 5-10 minutu, azal hori gorritu arte, jakinda hori, konfita ero izter hori, egin da dagoela. Bakarri nahi duguna da, azala kruskari ustea, eta barrukoa berotzea. Eta hau sartai batean egin alduzu, Sartai bat olio tanta batekin, besterik ez, hartu, gorritu, eta ez guk hemen, gero mamurtu nahi dugunez, azkenean berotzea izango zen, ez baduzue katxarrorik zikindu nahi mikroen labean egin alduzue, baina, beti hemen baratxuriak eta gurinak zaporea emango diote, eta horrekin, beste puntua emango diozu, horre. Hori esan da, ze hona dauden konfitak. Eta nego etxean ezgia esan ezkara holan, askotan ez dugu oituraik erosteko, baina, bai izaten dago zerbait normalean honek gabonetako txaretan da holakoetan, enpresan batzuk gero bialtzen omen dute holako batzuk beti iristen omen dieta, ederra daude, eta, guk hemen iparraldean bertan konfit oso onak egiten dituzte, eta hemen hegoaldean ere badaukagu, enpresan bat ero beste, atearekin osondo lan egiten duela, eta, presio aldetik, gizue pixkat, bere presio daukat, ez da oi asko izter bat bezala, baina, benetan, beste aukera bada, eta... batzu baino merkiagoa da, gulot esan, txala azpizun batek, kostelek agatzen du 6 euro, pertsonako, eta, hau, konfit honek, 6 euro kostagaten bai, Berez? Eta, hau, erabili aldugu, esan dagoa plantxan, mamurtuta ensalada baten, ensaladakin aldituzue honenak, ez dakit, lenguan ingen ituen kaneloiak, beti, ez da ikutu, egia esan zapore potentea daukate, konfitak zapore, benetan trinkoa daukatela, eta, gainera, gantzatan gordetzen da, beraz, bauka zaporia... Eta erabili aldala, gantz hori, baina, ez duzula botako, zuke esan duguna, hemen, erabili aldozu gaur bezala, ero patata frejitu batzuk egiteko horrekin, ero kozinatzeko beste zerbait, beste ikutu bat emango diola, garai batean, horrelako koipeekin da kozinatzen zen, txerri gantzata ipatu nontan, agian nik aukeran, eta guk hemen ez dauka ohitura handiri, baina, landetara eta juten bagara, hainbat eta hainbat errezeta dauzkazue, non oinarri moduan, erabiltzen duten koipe hau kozinatzeko, eta horrek, beste ikutu eta beste sabore bat emango dio, egiten dugun horri arrautza frejitu bat esateko, beste gauza bat izan alda honekin egitea, ero maionesa bat ere egitea badago, eta benetan maionesa berezia geratzen dara, jendea, ez da guk oso hiltzatuta daukagun zapore bat, ez da, nik hemen aipatu izan dut, txuletaren koipea urtu, eta gero hori arrautza batzuei bota, eta maionesa bat egin. Txuletaren zaporea danok ondo hiltzatuta daukagu buruan, eta badakigu etortze zaigu, ostra, maionesa hori txuleta zaporea dauka. Karo, ez dauko horren besteko oituraik konfitak eta jateko, eta atea hemen ez da asko jaten. Orduan zapore berezi hartuko genioke, baina ez genuke jakingo zer dan. Baina, beste ikutu bat. Ni Burdeosen egon nintzen, indala Gabon oran pare bat. Bertan egon nintzen, bindala hori Gabon pare bat. Pare bat, 2019 izan zen. Pare bat dozen aia. Joan zen urtien. Eta bertan, eskaini zoztien, hau, ahatean urdai azpikoa, hori tipikoa izaten dana. Hemen saltzen dute, hori niko oikoa da. Eta, hainbeste guztau jaten,
Ze hor joan nintzen, olentzero hostian, 26-tik, 30-marrera. Bai. Eta esanen, erosiko terregetarako edo gabonzarretarako, baina etxien ez zaun, arrakazta izan. Jendean aixo esan txerra izana. Baina niri, ahatea, pentsatzen ez dakit. Ez dira konparatu, niri biak asko gustatzen zaizkit, baina gauza bat da, eta bestea, ze gainera, urdaiazpikoa deitzen diote, baina ez da, jute mazara, urdaiazpiko baten esperoan, ez da urdaiazpikoa. Ez tozu ura urketuko. Ez da urdaiazpikoa, baina oso, erra da, eta baina, hoxe, hogi gainean oliba olio txorrota batekin bakarrik, zoragarri gatzen da, zerbait da, primeran, eben txe, ingo itxuguna da, honek, perretxikuak gero bota. Bai, gorritu dituzu, ez? Hori da, sartagin berdinean, ontsa olixo apurtxo batekin, eta gero, ardagoa edo jartzen botzau hor, baina altzauko da. Bai. Baina bestela be, hor jarraitxuka gure tipulak eta lantzen, berez, hemen txingo. Osondo, hor gero, hemen, arroza gero hemen ingo duzu, ez? Bai, hori da. Eta hemen txe, hau bakarrik bero bien hauen, Vale. Eta bero dau, beraz, hori mamurtu egin gau. Osondo. Eta ontxe, hori da, arroza, lehengo tipula, eta gero, tomatia. Vale. Eta gero perretxikoa. Bueno, gauza bat, ateakin animatu nahi duzuenok, oiazkoarekin jarraitu beharreko jarraibideak ero gehien bat, Ez kozinatu gehiagin, lehorra gerotuko zaizuela, oiazko bat egiten duzunen moduan, badauka bere denbora, ateak egia da oiazko baina denbora gehiago behar duela. Gero, sartaginean egiten mauzu ero, honek atearen azalak koipe desente dauka. Hor, komeni da pixkat kentzea, zebestela egozingo da, frigitu barik. Lorixa da, ez du, paparrekoa esageratua. Horretik gero, paparreko ziko zua egiten zailo beti itxura hori, agate paparrena, laukitxoien moztuta hori da azkenean, beroa ondo sartzeko, azal guztian barruan, eta kurruskari usteko azal hori, eta, paparrapa da zerbait azpizuna ipatu duelen patri, azpizuna bezala, erdi gordin ateratzen den zerbait, hemen oitura badukagu, gordine jateko, pixka gorritu lehengo, ondo gorritu azalen aldea, eta ero haragian aldea, minutu gutxi batzuk, eta atera, eta hori azpizunaen itxura baduka, xerrata moztu, eta erditik gordina gelditzen dela, Eta gero beste bat, eta hori ez dauka jendeako itxura, oiazko bat erreta gero, hor komeni da, 5 minutu zero, aluminio paperarekin, estali eta pausatzen utzi. Zuku guztiak eta hor uniformeki irekitzeko, eta, beste samurtasun bat hartzen du. Eta honekin, atearekin, berdin. Arau guztiak berdinak dira, eta esaten dizuen, normalean, ni nire arakinari, hemen txorienen kozinatzeko 2 aldizero, behin genuen laranja erara, tipiko hori atea laranja erara, beste bat arroz bat behain genuen, duela 6 urtero zazpi, ez dakitzen bat asko, eta bietan hori junitzen bera gana, eta eskatu nione paste bete lehenago ero atea lortzeri baseukan, eta lortzen dizuete, Ni asko gustatzen gat, hau, ez da Pekin arrasako aiulenek lehen esan dauena, baina jatetik txinatarretan eta egoten da atea Pekin erara. Karamelatuta moduan erolan... Ez, izaten da, gero olako krepa batzuk egin ateratzen dutzu eta saltza batekin. Eta jaten di olako biribilgixak, baina zuk eitxe itxuzu. Bitu. Bai, goxuak ateratzen di. Tipula eskenean, bat erabilikot bakarrik. Osondo. Beraz, hau, horrek altzatuko du hor pixka perretxikoan, itxatzitakoa. Horrengo holan apurtxo bat, eta listo. Gainera esaten daue, arrozan be bai, tipula asko erabiltzen badozu. Bai. Arroza apurtu itxen dela. Hori, Valentziarrek, ezei mezendez, paella bat arroz kipularekin. Arrozaleak apurtu itxen ditu alazaten dut. Hori da. Bueno, ze jakingo dute berai. Ze jakingo da, besta. A ver, Patri, munduko paella txapelketa zaharrena, bai? Zure ondoan iten da. Azkorrin hasi ziren, getxon. Ni egondan hauleiak eta hortan. Vale. Hau bakizu, 1956 urtean hasi zan. Bai. Gaina, pandemia garaina, uste dut virtualak izan zirela. 2 urtetan, virtuala egin zuten. Horreginen azakordatzen. Bello, iritsi izan diraz, 1000 eta piku pertsona egotera hor, ia 200 paella ontzi. Baina, bueno, a ver, paella ditzean iten den, handa arroza gauzekin. Gauza askorekin. Gauza askorekin, eta gehiago da, ja,
pixka, bueno, ba, a ber, azken ez, paella bat da, nik, hemen, lagunekin arkumea itera, ero txingarretan erratzen joten ganean. Da, hori, batzea, udakin lotzen dozu, zua, ez dakit, aleak, ero gehi txigortu zaizizu, pasatu izaizu, ba, eske, zuarekin ez dut ondo kontrolatzen, da, ez da izan, beti da baitzakia, kontua da, batzea, arrasaen inguruan, plater bakarra egitea, eta, bueno, txapelketa honetan, zatizuet, bere garaian nodo eta dana etorri zan, nodoa ezagutu duzuenok, telebizio espainolakua, honen berri hitz egitera, eta bai, Valentziar egiten zen bustinezko lapikotan egiten ziren, olako lodierakoak, osagaia botatzen zienak askotarikoak, eta gaur egun hori puntuatzen da pixkat paella originalak. Ez bakarrik goxua zein da. Ba, eta gero dekorazioan batzuk ikikuste, Bizkaiko zubia holan txotxekin, eta gero gamba bat horra igota, eta bai bakarrik txapela faltagako. Eta lehen, aipatu esunean, abdominalena da eta hultana, zubakitzu getxon, algortan, badaura gaztion artean, jenek itxen dau, paellan dieta. Eta zein da paellan dieta? Ez da egun horretan paella jatia. Da, arrozalia lurrera bota eta panamanen makurtzen joan eta jaten. Da, paellan eguna normalian, aixerrotako paellen eguna, izaten dela ustaiak 24, hortik izaten da. Eta orduan, uda, eta jendiak gustatzen gako kamiseta bari joatia. Eta orduan... Eta kozinatu, era berean, kozinatzen dan leku baten kamiseta gabe. Ez que hor, dau, zona legala, jenden hausixe joaten dana, da, lehiaketan parte hartzen da biena. Eta gero pirata, txapelketa pirata. Bronxa deitzen dana, txapelketa pirata. Da bertan, txapelketan ez da parte hartzen, baina juerga asko egoten da, da gazte bakoitzak jartzen dau bere txosna, esan dezagun, bere txokua, eta bertan kozinatzen da, guk hortan hartzen dugu parte, bronxean, piratan beti. Eta orduan, jende ikusten dago kamiseta bari joatia. Hombre, ja gure adinean ez, baina jende gaztetxoen artien eta horregatxik itxen daue, lehortze dieta edo, bilabete lehen hau. Hor, erakutzi izateko. Hori da, gero hortik aurrera, paella txapelketa bukatuta ero, libre, urrengo urtera arte, jan nahi duzun guztua. Baina paelletan da, egon bizara... Ona izaten da, olakoetan, egon paella bat iten olan, eta nahi gabe, mendik urtanta batzuk olan, ero, olio pila bat eukita, ur pixkate saltatzea, eta ero, txinpartak horrazten dienen, kamiseta gabe... Ez izan gaiztua. Zugaldean, bilu, nik egusi duan aberia undiena, izan zen bat, crocs batzuekin. Nik ekarri minitxunen, holan, komodo goteko. Erortzen mazera izu zerbait hor gainera. Plastikoa data. Nik aberia undia guzi dut. Egia da, guzukaldean, nik behintzat zapata berezi batzuk ibiltzen dituen, larruzkoak, ez dira zukaldekoak, ze badaude gaur egun eraeltzik uste batzuk nahi eta punta hoi metaleskoa direna, lantegietan daiten dituztena modukoak, olakoak. Baina nik basan marka bat oso komodoak eta larruzkoa, zeratik. Molemo eta behin zerbait erortzen bazaizu, ondo babestuta eukiteko, likido zezukaldean, gauza beruekin lan iten du, eta askotan eroriten die, eta egia da, olio errea zutan dagoena erortzen bazaizu, mirari askorik ezin dela eta ziurrenik erringo garela. Baina, zapatilla batzuekin, hor batzuk ikustitu dela niz zuekoekin da, justo egokiena ez dakit dan, eta nik aukeran larruzko zapatak hiltzen ditu. Batzuk horrek sueko horrek zuluekin da, marka horrek aipatxu ditugunak, horrek jatzei dituzte, da esaten da, eske, diek komodo, erosuak, zehose hona aukibiko da, zatarrak be, ez ditu niz zapata zatarrak ikusi bizitza santan. Bai. Oso zatarrak. Kontua da, hori, Valentziarrak etortzen bazaizku hor getxora egunen baten juten badia zui esaten, eta zer esaten baizuetan esan, zuena, beraiek antolatu zuten 5 urte beranduago txapelketa batango herri batean. Ez, paellana. Baina munduko zarrena, arroza gauzekin, ez dio, paella, ez dio deituko ez baduten nahi. Algortan da. Horre egiten da, hemen getxo inguru hontan. Eta orduan, jakintzazue, gurea dela munduko txapelketa zaharrena. Beitu, nik gainera ez duten ez lehiaketa horretan parte hartzen, baizik eta guk hori nahiko pirata itxen dugun, igual arroza goitxeko aukeria badaukau urteren baten, horretarako guk tipula beti, tomatia ointxe, gero botako zau piper hau zabe bai, horan sapore paketu bat edo lortzeko, koloria bebai emango zana, gero koloria eta saporia bebai
azafraiak emangotza. Bai? Eta hemen txeba mamurtu dugu ahatea, da gero izango da, arroza, normaliz, ez dakit, ona. Oso ondo. Bueno, tomatekin zauden ontan, Euskal Herrian, bueno, egia da, gaur egun, hori beti gertatzen dana, ez? Lehen, hainbat eta hainbat varietate tomateanak egon ziren, ezberdinak, eta gaur egun, bueno, asko galdu india, segatik, bueno, inun batek dastatzen du ez dakit nungo tomatea ona dela, eta hango hasiak eskatzen hasten da, eta hor pixka dana nazten juten da, eta azkenean, bueno, lehen nortasun bat zeukaten tomate bereziak, eta hainbat zeuden eskualde ezberdinetakoak, oin ja, bueno, orokortu inda pixkat, eta oin, bueno, dana antzeko 3-4 varietate daude tomateanak, hoi ediek gehien erabiltzen dienak, noski ongo dira beste batzuk, eta bakoitzak izango du zorionez urtetik urtera hasiak ordetzen jundienak eta batzu mantenduko dira, baina lehen gare batean, busturiko sekitzeko tomate hau zintzilik zegoena bat famatua zen, gero antzuolan zegoen hango antzuolako tomate hori txikia, txiki-txikiak omen zirenak, hor larrabetzu eta larrabetzun baita. Tarrek aldun jea? Ez dien zuten. Ja. Izpazterrendagatik tomate piko luzea, getariko loidi tomatea. Piko luzeak ondiokan egoten dira? Bai, badaudela eta mantentzen direla batzuk, baina ez daudena, bakizun ez dauden? Deustun. Deustun, oin trainerua tomatera deitzen da baindik. Tomateroak izan dira, zelen deustu inguru hortan, bueno, hainbat eta hainbat hortu, baratza zeuden tomateanak, eta tomatea on askoak ateatzen ziren, baina, bueno, egia da, bueno, abesti bat eta den atera zioten, ze industrializazioarekin, deustun etxiak egitearekin da, hor zelai asko galdu intzien. Abestia erderaz da, eta esan ningo izuet, erderaz, grazia dauka, zetoa gaina, nik esango izuetan, ez da nik horrela egiten dudalako erderaz. Naiz eta horrela izan aldan. Baina abestia esaten du. Los tomates de Deusto han desaparecido. Y en sus huertas floridas 10.000 viviendas han nacido. Eta hori abesti batek esaten bazuen, zerbaitegatik izango zen, eta antzadanez, hori, 70. hamarkadatik aurrera, bueno, tomateak gero eta gutxi hau, eta egunen norbaitek Gran Canaria uartera joatea aukera izan badu, Maspalomasera joaten, han hegoaldera bero pilatiten dena, eskubitarak eratzen diren horrek mendizka txiki hoiek eta hola itxitura luzea direna, hori dena lehen, antzina, gaur egungo basamortua baino lehen, tomatea zen. Dena tomatea. Gero Marrokosetik hasi ziren tomatea eramaten merkeago peninsulara, eta Kanaria uartetan orain turismoa besterik ez da. Bueno, hemen txe, nik sartu atzat, piper hautza. Arroza, getxuko zau, arroza ipare buelta, eta honelko lako kolore goxua eukanen ikusten duzu zela daukaten... Salda borbor. Salda borbor, salda getxuko zau. Hau, izango zen arroza, tomatiakin, eta tipulakin. Baina guri interesatzen gaku, arroza izatea, atearekin. Vale. Txaka. Eta... Barre txikoekin. Eta azafraia, bota bizkako, Bai, bueno. Egia dago, azafrai zalean nik etxean sekula ez dio botatzen. Azafraia daukat, eta errezetan baterako txurinerako erabiltzen dut, Nik ez diot sekula botatzen azafraia etxean. Gure etxean toman, arroza paella beti izan da hori aldera bota barik gorriska aldera. Eta da beti tomatia bota diolako, eta kipula bota diolako, eta gero txoixua ere. Gure aitak beti botatzen ziren txoixua. Sentitzen dugu. Lagun malentziarrak, gure etxean hoxe botatzen genio. Zure itxak deskubritu zaben igual, Jamie Oliver. Agian, ero Jamie Oliverrek gure itxak handik ikasi zuen. Hori da. No jakin. Nor jakin. Jamie Oliverrek aldetzen batzi. Babezauen bat, iturri eta... Arek esaten zuen, paiak beti txoixua eramaten zuela, kasu intzio. Hori da. Olexe, eta hemen daukau, hau itxendan bitartian, gero ontxe oso modan jarri diolan arrozak, da gainean... Gainean, izan dezuzuk sekretuarekin, da gainean da. Sekretuarekin, da inditxu golan desente. Berez, hau itxendan bitartian, hengo dugu ahate papara plantxan. Zigorrak esan daben bezala, ez da gauza estetikoa bakarrik hemen txela aukitxuek eta izatea. Izaten dabe bai, ikusten dozuek gantza, zareko lodixa dan. Patri, lodia konparatu ni zabelean dokan geruza horrekin ez da zer. Ja, ateak esango dago eta zuk. Horretik. Orduan dabe bai, berua, barruraino sartzeko. Eta lehengo, hau olixo barik itxen da, hemen diko sinatzen da, olixo ataratzen danean edo gantza gurtzen danean apurtxo bat,
hortan emate jako buelta. Berez, honei goiaz, denbora apurtxo bat emotera, Bai. eta segitxuan etorriko gara, Hori azkeneko momentuan ingo du, ez? hori da, tita. Venga. Hau depilatzen joan danean, ez dutzie, dandanak endue. Honen lumak eta izaten du. Claro, hau pekinerakoak, da, antza, daukate luma pixkat trinkoagoa, Aha. ondo sartzen direna, bueno, Pekin inguru hortan hotza egiten duenez, Bai? aha, Zuk esaten baso. holan izango da, ez? Bueno, hementxe, mosketa batzuk egin ditugu. Betxu, hasi da ja agurtzen. Zu bizian, oin, hemen gorritu behar da ondo. Eta ikusten duzue, sardaina zauen garbi, baina ja askatu ditu bere kantzak, bere olixuak, beraz hortan bide dugu, asko askatzea. Hori bai, betxu, gabon honetan, oparitxu zuztien hau gibela, freskua. Bai. Eta etxien egin dauen, eta gabonak baino lehen hau. Eta zenarrak esatzen baina, hola, olixo barik, eta gero askatu zen olixo dana, eta zenbat olixo askatzen da hori da, jaten gabi izanik, ez? Jarta ginen geratu da. Ez, baina, gero, ala ere piloa jango zue. Atearen gibela kantz piloa dauka. Eta hor, egia da, kalitatezkoa izan, edo kalitate txarrekoa baldin bada, nabaritzen da. Batzuk koipe piloa botatzen dute, eta hor, ikusten baduzue, lehenengo txanda, txandak egiten da, sartaia bero dauenean, bero. Eta hor asko botatzen du hori da, irinetik pasatzea komeni da, eta ero, bueno, holan, koipe gutxi hor, benetan geratzen da, holako xerra bat geratzen da ontan. Bai. Ezertan ez da geratzen. Ur asko galtzen da. Eta ero, honek, iten dituzuenean, ate paparrero inbar bauzue, hau da, azpizunarekin, bezala, txuletarekin, ez? Komeni da, ordu bete lehenago ero, ateratzea oskaiutik, eta oskaiuko hotza ez izatea, Orduan, gero jakinak gutxi inda jango dula, bestela jaten badugu, buelta eta buelta egin da bakarrik, eta barrukoak gordinek, beroa, barrura ez da iritsiko, eta hotza jango du. Eta hori, azpizunakin edo txuletakin asko gertatzen da. Oskaiutik hartu eta venga, plantxara. Ja. Gu gutxi inda jaten du. Gutxi inda, bai, nik ere bai, baina hotza barrukoa ez, mesedez. Orduan, komeni da beti ordu bete leheno ateratzea, kanpora. Edo, jendia bai esaten dau, gero, nik ez du sekula baina mikrowin labian sartzen da biela. Segundu batzuk. Hori da, hori, jatetxeen baten ikien da, gera, zuk aterazu, kalkulatzen duzu, txuletak salduko dituzula gaur, 20. Bai. Eta 20 zinta bat atatzezu, nun 20 txuleta dauzkazu nortik ateratzea. Eta ikusten duzu, saldu indira, eta beste 2 gehiago eskatzen dizkizute. Bai. Hor dago truko bat, sartu, 30 segunduero, eta egiten du epeldu, mikroin labiak egiten du, barrotik kanpora berotzen hasten da. Orduan, barrukoa epeldu ingo zigur, eta hori da, truko bat, hobeto da lehenago ateratzea, baina, txar batian, 30 segunduko golpe bat eman, da gero, egin plantxan, ero txingarretan, ero nahi zuen tokian, ero labean erreta, Nik uste hau nahiko gordintxo dagoela barrutik, baina holan atara hori da, ez? Gutxi egin da. Eta hemen, beti esaten duena. Nik pixkat azalan aldea gehiago txigortzeko ondo, eta hor, guztuen arabera. Zer badago jende bat, gorri ezin duten, ikusi. Eta hori, nire tamalgarri egiten zait, okela aragigon bat, oso egin dateratzea, baina horren inguruan ez da bezerri datzita, guztuen arabera ez da bezerri datzeta. Atzuk zapatia bezala jatzen da. Bai, xamurra guadabala jatia holan, nola da, gutxi egin da. Eta goxo puntua be, bai, ezaket. Zaporian be bai pila bat aldatzen da. Bai, esaten duena, Nik tabia. Kafia ez nia botatzia, batu ezango, hori pekatua da. Eta ez, gustatzen mazaio. Oso ondo, eta gero hau, bebai, bakit ez tala zipikoa, baina, holan xerratan moztu eta barrukoa bebai, plantxan eitxia, badago aukera. Bai, zerbitzatu beti zerratan moztuta zerbitzatzen da, eta norbaitek gehiago nahi izan ezkero, sartaia auki zubizian hor, eta, txak, mosketa batzukin, eta listo. Itxuselako ona. Nire hau, eskontzan eskaini izostien, panintzen horako bakitzu eskondu baino lehen, zu gainera, olakotan da lanin jozula. Aukera emate izute, menua. Aukera dastatzeko menua, eta emate dutzue, 3 aukeratu bizinon. Eta nik bigarrengua edo plater nagusizia aukeratutan naukan, aragixana. Baina, sosten alata proba. Eta atea, ate paparra aukeratu gauen, eta zen, holan, 3 zatitxo bakarrik. 3 zatitxo, arroz... Eta zeren gainean, ero... Ez da gitu, entxe igual arroza ditzen gabizelako, baina zeo zeren gainean holan. Eta nik esan hauen,
azpizun holan takuakin konparata, holan gero atean gibela gainean, nik hau ataratzen botan nire familixai, zatu hostia, jo, Bueno, normalien aragirako jendia ja eskontzatan iristen da, holan esaten, arbitro, denbora, zenba denbora goaz, ez? Ja denbora eskatzen iristen da. Eta, ostra, ataratzen bai, nik uste gehiagik jaten dela, zekero postria dator. Orduan... Postia da ezin jana galdu. Noski, mesedez. Nik postrerako beti egiten dut lekua. Beti. Zan dauka gure arroza. Txura erra. Puntxuan, ez? Txura erra duk horrek. Hala, kipula bota dioso? Bai, ez dut dut esan dela. Hola. Zentzataren baietz? Oi, ba. Ba, agatea. Eta perretxikoa dituen arroz honetan. Bai? Hau, razio txikitsua, jarriko? Eta bindana, tapauta horre paparra eginan. Ez, birekin, nik uste dut, nahikoa. Eta gero itxementxe, ez daukat gatz eskatarik, baina, bueno, gatz holan larri apurtxo bat, bezala gatz eskatekin, ba, Jo, igan, ostiralean ingen duen gamba hoiek, txiki hoiek ere, horrek ordinak holan arroza egin berrian jartzen dituzue gainean, da maira doan bitartean, ez dizute izango dena kosinatzen diala, baina ja jateko moduan bai, eta hori ere be, ematen dio, Kuak, gure arroza, ahatearekin. Biteli. Eskerrek asko, tengo arroza nahi probatzea, holan konfitakin. Kenik arrozakin bakarrik elikatuko nintzake ja. Maite dut arrozan. Dauka safraian ikutua, Oso ona. Jo. Txego xua. Ez da nik inotelako, baina? Bai, onartu darra, ona da, bai, noizia meinolakoa bekartatzen dira, zer? Bai, ez da. Bueno, esan da, denbora badoa, askar, orain, txampiñoi, barrengorri eta gibel, tartaleta txiki batzuk. Hemen lagunok, gure gibel eta barrengori tartaletak nola ingo itun. Kipula eta baratxuria txiki moztu eta sartagi batean erregosten jarri. Barrengorria xerta moztu eta hauek ere erregozi. Erdi ginda duenean gibela gehitu, salteatu, ardotxuriarekin busti eta erabat murrizten utzi. Birrindu, tartaletak honekin bete eta ero laberatu 220 gradutara gorritu arte. Orduan, boixe, kipula txikituta daukat, baratxuria txikituta daukat, eta ingoitu gona da, hemen, erregozi eta gibela, edozein gibel erabili alduzu, nik oiaskoarenak ekarri zizuet, baina txerriarena, arkumearena, behiarena, nahi duzuena, erabiltza badukazue, eruntxiarena baita. Geixen jaten da nik pentsatu txalana izango dela, ez? Bai. Igual edo geixen ikusten dana, edo jaten dana, eta egia da, lehen, behintzat, nire amak pila bat ematen zuztala gibela, ze, ez dakit, medikuren batek, esango zotan, pediatraren batek edo umiendako ona zala, eta burni pila bat, oso. 80. hamarkadako amek, behintzat, nire bilaunalditik aldot berbain, pila bat gibele moten zabien seme alabei. Gure etxean beti, eta gordinik, erdi gordinik guk. Bai. Buelta eta buelta, zukata esun paperra bezala? Bai. Horrela, gibela, baratxuri pila batekin, eta... Nire etxean beti, ogi birrin duti pasata. Ni ogi eta aina batzutan gehiegi egin da, eta egia da, gibela lehorra da badao, oso lehorra da, gehiegi egin da. Eta da, oitxura kontua da, guk etxean oitxura hartu du, gutxi egin da jatekoa, orduan, bai. Horrela jaten gendu, baina, bueno, etxean, esan dakoa, gure etxean ere asko. Hau gero, birrindu ingo du robotean, orduan berdin zait, nola mozten dituan, xerratan, laurdenetan, txiki, daukazu enpresan arabera, xerra finetan, askarrengo zaizu, Hori da. Eta azkenean hori zigorrak esan dauena, burdin pila badauka, vitamina B12, funtseskoa dala gure gorputzerako. Hau da, gaina vitamina B12 da, honek veganuek eta vegetarianoek piluletan eta hartu bidabiena, ze da vitamina bakarrenetarikoa gorputza ez dala gai
beste elikagaietatik eta hartzeko bakarrik jatorri animalizkoa ezagutzen dugu. Beraz, B12 bai, bauka, proteina, zinka, azido folikoa, beraz, nutrizionalki interesgarrixa. B12 bakizu nortzek hartzen duten? B12 zein pila bat? Kirolariek. Nahi eta nahi, nik konpetitzen nuenean, B12 pastillak hartzen dituen egunero. Bai, egunero. Horrek globulo gorriak eta... Gibela janbiarrean. Gibela gozaltzeko egunerotan. Baina, eltzen da momentu bat hori ere. Gibela jan, moxalaren aragia jaten nuen, burni gehiago daukalako, zeni burni arazoak izaten dituen. Eta ala ere, burnia, betikoa, egunean 5-6 ordu entrenatzen duen pertsona batek, eta gero lan, ze entrenatu da kirolari profesionala bezala egiten duen, baina gero gure lana ere geneukan, orduan lagungarri guztiak gutxi izaten dira. Alatabe, zigor, egunero ezingo zinun jan, ze, kontsumo bai, medikuen nutrizionistek eta esaten dauen noiz behinkakua bakarrik izan bidala. Beraz, B12 pilulekin, ondo zeiz. Dana bezala, eta gaina aspergarri izango, eta beti berdinen hartzea. Nik badauz gauza batzuk. Alegia, ogia. Ogia, nik adioz gozaltzeko, ogia, tomatia, oliba olioa eta urdaiazpikoa hori. Baina beti berdina? Bai, enintzen edegatuko. Igual urtean behin oran txurro batzuk txokolatiakin, baina enintzen nekatuko. Eta benetan, egunero jaten nauen berdina, 365 egun? Ni ez, Ni enintzen nekatuko. Nik aztien biru aldiz gozari aldatzen dut. Bai. Eta ni onartzen dut gozari gozozalea naizela, oso hemengo tradizionala. Eta basara, siesta zalea. Bai. Aukera baldin badut, 20 minutu ordu erdiko siestatxo bat, gustatzen zei botatzea. Ez que, gidoian irakurri dut, hau jan hostien ez, holako, imagina hau, aperitibo bezala jaten dozula, gero holan arroza ateakin, eta gero hori bazkaltzeko, eta postrarako siesta, ez dakit, komunidad gustatzen da ez? Batzuk ezin da biela, asko jaten badau, edo holan lepo badauz, eta oso beteta badauz, kosta iten jakiela lo hartzia. Nik hori ez dut ezautzen. Igual gabetan egia da, baiet. Gehiago esango nizuke, holan manau lehenago lokartzen naiz. Maian bertan lokartu ina izan naiz. Holan modorra saltzen gatzula, eta nik egia da, gabetan, gustatzen gatela, hogera joan baino lehen, ordu terdi lehen hau edo afaltzia. Jaterako gustatzen lepo joatia, hogera. Gabien, baina siesta kontutan, baten bat. Eta gabean komeni da, zuk esan dozuna, Patri, holan, lehintxeo ikasi behar dugu, segun noiz juten garen oera, egia bada, oera 12etan jutekoa baldima gara, 10etan afaltzea berdin zaigu. Baina bestela, lehenago, denborakin itea, bai. Kipula, baratxuria erregozita, barrengorreak ere bai, oin, gibela, pusketatan, hau ere, erregoziko du pixkat, zubizian, topera, eta ardo txuria botako dugu, eta murrizten utziko dugu. Gero, birrindu eta ingo dolako patetxo bat bezala, hemen dauzkat saltzen dituzte. Olako ostorearekin egindako... Bolobanak. Tartaletak, bai. Eta hoiekin, bete ingo ditugu gero, eta holan, sarrerako moduan hau, harra geratzen da. Oso no. Itxura goxua hori hogit harteko hartien, birrindu barik, ez? Baita ere. Eta gibela tipulakin tipiko izaten zan. Bai. Eta arroza, bota hona, hemen arroza eta arroz bat ingo du honekin beba. Bai. Zer? Txarrik ez? Bota iosu! Hori holan bakarri, Patri, oso goxua zeu. Holan utzi oso hona zeu. Apiper beltza, irula vuelta, eta ardo txurian. Oso ondo. Itzegin gotzut zigor, egitasmo baten inguruan, herrikoia gainera Gasteizen jaixo dela, eta herrizoma dauka izena. Eta da, horako kontsumo komunitarioa izen dauen talde bat. Orduan, eurak joan biharrian supermerkatu batera edo denda batera, elkartzen dira ekide guztixen artean, eta itxe eskaerak, haundixak. Horan merkiaua atarateko... Kaja batzuk, zaizuri bilata beharren, 20 kaja, esatea. Hori da. Eta holan, bizilagun danei, edo kide danei, merkiaua ataratzen jakie. Gainera, euren intentzioa da, izetia hurbilekoak eta ekologikoak. Eta bertan, oso posi dauz, eta beste proiektu horren barruan, ardatza da kontsumoana, baina badaukie beste proiektutxo bat, eta da ekoizpen komunalana. Eta orduan daukie olako hortu bat,
eta, bueno, hortu bat, baratza bat, kristona hundixa, eta han kidiak denborakin, itxe dituzte, landatza dituzte, bueno, barazkixak, frutak, eta desberdinak. Eta denentzako dira? Denentzako dira. Gero hori eramaten daue, bertan daukien gunera, eta gero kidien artean, hori eskain itxen da. Eta gainera, talde desberdinak sortu dituzte. Hor badau, garagardoan taldia, estixan taldia, kontzerba, sendabelarrena, eta badauz, pila bat. Beraz, interesgarri ze ez da, nik itxendot niretako da etekina eta zuri saldu itxetu, ez. Betxu batzuk beste gauzan bat ingozu, eta nik itxendot, baina danontzako da, eta danon artean banatzen da berez. Politxa. Gainera, eredu bezala hartu dabe Galdakaoko elkarte bat, Galdakaoko elkar laguntza saria, ze euregia urtiak daritz holan esperientziakin, berez, politxa. Oso lana, oso interesgarria. Hori, Bueno, lagunok, persila, ardoa lurruntzen utziko du, eta gero, robota daukate ben, bertara sartu, birrinduko du, beteko ditu gure tartaletak, eta alako gorritu bat emango digu labean, eta dastatzera, eskala luzatuko gehiago, ezin dugulako. Beraz, txinpixat. Sardez katalabana atera, padre? Manek, ez tozu esan mokaditxuko dira. Ez, sardez katalabana. Ez, hiru Michelin izarretako jatetxe baten gabe. Finak arata. Oi! Esmail. Lagunok, esan dakoa, birrindu dugu, sartu ditugu tartaletetan labean golpetxu bat eman diegu, eta hemen dauzkazue gure gibel eta barren gorri tartaletak. Hau da, tartaria daukadan. Tartar. Ni panderu lapurtzeko moduan da. Ahí va. Kako. Osa, zu nire esaten hau atarateko? Hau ez duak jaten da. Patea zaporea dauka, Azkenean, pateak nola egiten dira, gibela, eken non gaina pate bat Oso goxua. Eta honen mokaukoak. Patxarrakin da. Oso goxua zigor, benetan, soriona. Oso menua kategoria eskua, Bitxo? Hori bizili dago. Ez da ondo, lan, ez duten oso... Bueno, berdin. Kontu da, bukatu da saioa. Bihar, asteazkena, errezeta tradizionalak, gu hemen eta zuek hor. Agunok. Agur.